Aunque mi corazón se haga
guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik gure kontzertu berezi honetara. Berezi eta, motza. Oso pozik gaude eta kontzertu hau antolatu dugu auzoko kide guztiei eskertzeko. Azkeneko aste hauetan ensaiatu aldugu ermitan, bestelaz gure elenko tokian neurriak ezin genituen bete ensaiotarako. Orduan, denei mila esker eta batez ere Bitxori, bera arduratzen delako garbitzez, giltza berari eskatzen diogu eta hori. Guztioi mila esker.